Domeka honetan, urtarrilaren 26an Bermeoko Udalak eta Taraska Gaztezar taldeak antolatzen duten Bermeoko 16. herri lasterketa ospatuko da. Ekimen honek herritarrak kirol jarduerarekin sentsibilizatzea du helburu konpetizio izaera alde batera utziz. Parte hartu nahi duenak Bermeoko Areneko kiroldegian eman ahalko du izena. Hala ere, egunean bertan ere izena eman ahal izango da 10 baino lehen. Aurten jasoko den dirua Asparbi elkartera bideratuko da. Modu laburtu baten azalduteko, Asparbi da Bizkaiko Parkinsoneko elkartie. Alkarte hau 1984 urtien sortu zen, irabazi asmobako alkarte bata, eta bertoko bazkidietiez Parkinsona jasaten dauien personak, eta baitxe be Parkinsona jasaten dauien personan familia artekuek. Badakizuie, Parkinsonak sintomatologi bari haue dakola eta maila neuronalera eragiten dauela, bai beran ondorizuek ez diez geratuten, ez diez mugatuten bakarri maila neuronalera, hau da, sistema muskularrien ondorizuek itzitzen dauz, arnaz aparatuen ondorizuk itzitzen dauz, liserik eta aparatuen bebai ondorizuk itzitzen dauz, eta zelan ez maila psikologiko eta psikiatrikuen bebai eragin eitzen dau. Horrez ergu dau esan, gaixotasun honek sortuten dauzen ondorizo guztioneri aurre itzeko eta gaixotasun hau bizi dauien herritzarran bizikalidadie hobetuteko, alde batetik dauzela tratamiento farmakologikuek, tratamiento farmakologikuetatik aparte beste hainbat tratamiento paliatibo bai egoten dizela, helburu horrega zeitzen dizenak, hau da, gaixotasun hau sufriduten dauien personan bizikalidadie handitzutie, eta horretara dediketen da Asparbi, hau da, tratamiento farmakologikuetatik aragoko beste zerbitzu batzuk emotire, eta beste atentzio batzuk emotire. Elkarte hau, 84. urtien sortu zen, eta gure herritzarrak elkarte honetako bazkide badiez, kasu honetan, gitxi gora bera, 15 bermiotar dauz Asparbi elkartien bazkide dizenak, eta 15 elkartekide honen artien, tratamientuek jasoten dauen erabintzaile potentzialak badauz 4 edo 5. Bermeoko herritar guztiei zuzendutako kirol ekintza honek 4 kategoria izango ditu. Umeak, txikiak, gazteak eta nagusiak. Aurtengo ibilbidiek dako kanbizo bat, ze bastarre mandati dauz obratan, orduen orain arte izan dana bastarreri buelti emotie, aurten laburtzo esango dala. Orduan danatara asko nahi esaten, aurtengo ibilbiditako zela 7 kilometro eta 200 metro. Eta bastarreko guni gelditzuko dala, apurtxuet, kaletxuet, harina oingo dule gorantza hasi, eta apurtxo eta salduko txuti ezelan jungo dan. Betikule jungo da. Asko gara lameran, jungo gara edur fabrikera arte, ingo du bueltie, jungo gara kansarantz, gero hartungo du askatasun bidea, hori izango da betikulez. Askatasun bidea tipasako gara arrainez zubi, gero atrapako du Bilbo bidie, jungo gara lehengo atxineko Klarizan aurrera arte, Senyoria Bizkaia biztako jaurrei guztize galernar arte, sartungo gara Aldezarrien, eta Aldezarrien aur okingo du lehenengoko bera unikue, desbardintasune. Bastarrera llega orduko, asko gara Andramari kalien, gorantza, eta sartungo gara segiduen aurrekotxea kalien beti zuten kanalekotik. Eta segiduko daukarreriek neutikerantz, talatik, betikulez. Genti ibiltzena beti jakingo dau. Barrizek, igual bertan egunien geuri pregunte, dakuz okingo duz planuek maiganien, eta, ez da egongo zelango arazorik edo duderen bapa dauen, kiroldegizen beba dau, eta, eta gero, gehizen bat egoten da beti umetxueka zelan esango dan karrerie, ze gu azten gara 11 nagozizekaz, bai gero okitzen du ordo desbardinetan talde desbardinek. Hau da, azten gara nagozizekaz 11 bai esan gutakulei mintze 14 urteri gorako pertsonak aldauila hartun parte. Bai, egongo balitz, umeren bat gu dauena gazti hau edana eta gure dauena parte hartun, orduan bai, hitzen du emon errestasune gurasoren bategaz, edo baimen bat gurasuek sinatute aldauila parte hartun. Horren informazio be, badau emon da, eta duderi badauen, bertan egunien harintxo etorritze alda saldu.
Gero ekitzen du beste bat gaztientzako. Hau da, 11 eta 14 urteko jentintzako. Hau hasten da 12etan. Eta hau honek urteten dau lameratik, pasaten da Zubiazpitzik zuten dizedur fabriken atzera arte buelti moten dauie, Kafe Loizer arte, Kafe Loizer emoten doi barriro bueltie, buelti barriro edur fabriketik danatara 1500 metro diez, da sartzin diez bigarren bueltan sartzin diez lamerara. Gero daku beste bat txikitzuna, 7 eta 10 urtekue hau hasten dela 12 eta 10 gitzi gora berak, eta honek urteten daui lameratik, da zuten diz Portosarrer arte, eta han atzetaz tabernie zelan dauen irudi bete ume baten atxakurtzu bateaz. Horre moten daui bueltie, da duez barriro Kafeloizetik sartzin diez lamerara. Hor urteten daui gitzeko erabera 800 metro. Eta gero dakuz, txikitzunak 3 eta 6 urtekuk hemen posez beterik egoten dizdanak, además. Hemen itzen du lamera neumetro hartzien duz. Azten gara, elmuga egoten da inintze, kiosko mandan autobusetako paradakoan gitze gora bera, hortik kalkuleo metro, itzen du, además, esatilez, liburutegi aurretik elmugar arte. Ez liburutegi aurrezen, bertako parien, apurtxo barrura, dorre esaten dizeu metro. Umen, txikien edota gazteen kategorian parte hartu nahi duten pertsonek euro bat ordaindu beharko dute. Nagusien kategoriakoek berriz 2 euro. Aurten ere izena ematerako orduan korrikalari bakoitzari bere dortxala emango zaio eta lasterketa egunean eraman beharko du. Lasterketa bukatu ondoren dutxatzeko aukera egongo da Areneko kiroldegian eta Artxa frontoian.